eta lanien zabiltzatielako. Adibide praktiko bat jartze aldera, Txurrierrin eta Erandizon eta zabiltzate, baietz lortu entrenamendu eta partidetan euskara solgatzie. Esaten gabiltzena, batzuk izango die belarri jartzeko prest dausenak, eta beste batzuk berba egiteko prest, pegatinekin eta erabiltzen duzue, umiek, esan dakue, joku baten sartzen be bai, ezta? Bai, azkenean inogune da purtsu bat Euskaraldiak berak planteatzen dagoena, nolabait kirolera bideratu, ia esan lasarten egin zan ahalegin bat, olako ikerketa batea, ez da oso... Erakutsiko zuti, batek entzun egiten da, da bestie... Bai, da azkenean jarrera bat. Besti berba egiteko prest. Prest nau berba egiteko, ez da? Eta prest nau entzuteko. Orduan, horrek batez ere laguntzen dozku, berba egiteko prest gauzen ontzako, guk ez galdetzeko, lehen esan daten adibidea, ez? Dekozu persona bat, ez dakizula euskeraz dakien edo ez, distintibo bategaz, ja badakizu. Azkenean, dau baldintza bat hor, bizetara jolasean parte hartzeko baldintza importantia da, euskara ezagutzea. Naiz eta egon persona batzuk ezagutu barik, prest dauzenak bai entzuteko, ezta? Baina niri adibidez ikusten badot, dekozula euskaraz aurikularrana, ez? Adi edo adi esaten dutzegu. Entzuteko prest nahola, bai adi? Edo esaten jako bai belarri prest, ez? Beste sinonimo bat. Gu, berbaiteko prest gauzenok, ikusten dugu eta esan dugu, ja zuzenean egiten dut euskeraz. Berak igual esan, háblame en castellano porque no entiendo, deko, ez? Normalien, ipinten da baldintza moduen, ezagutzea egoera hori ez gertatzeko, ez da? Ja, zuzenean ni jakiteko zu badakizula euskeraz. Agian, zuk erantzuten doztazu gazteleraz, baina ni dakidan ez, zuk euskeraz dakizula, eta zuk dakizunez ni gazteleraz dakidana, azkenan elkarrizketa elebiduna sortuko diez. Inkluso azkenengo ikerketa honetan lasarteko adibidea dela eta gero neurketa batzuk egin ziren, eta askok erantzute biena gazteleraz, apurka, hasi zien pasetan euskerara. Erraztasune hartzen, autoestima hartzen, orduan oso jolasaren bitartez dalez, Bai, azkenean ohitura aldatzen bazu pertsona batekin, ja ohitura aldatzen dalako. Azkenean gure estres linguistiko honetan, ez da? Bata bestien arpizek destifratzen egoten gara, euskalduna izango dago, ez da izango, eta behin jakinda, eta zuek, umetxuekin jolasten duzu honetara, bakoitzak badauka, eta ekipuen bakoitzak badaki, ezagutzen ez zenuena, beste ekipoko orain badakizu euskalduna dana be bai, badalako ohiturak aldatzen gitxi-gitxike azteko erabat. Txorierrin adibidez, Txorierriko mankomunitateagaz hasi ginen oin dela urte pilo bat, aitzindari izan da honetan, eta hor saski elkartea dago, Txorierri Baskeldan, eta baita be futbol elkarteak, lauspagoz futbol elkartea, somu dio, Enderio, Lesama, Sondika, hor dauz bertako futbol elkarte gehienak, eta gero Erandio ere, bagabiz lanean Astrabudua eta Erandio futbol elkarteakaz, eta baita futbol elkartea den, baina berezia bakarrik, berezia leku askotan emakumeen taldie dauz, baina ez da emakumeen klub bat, bezik eta emakumeen talde da, klubaren barruen dauen beste talde bat. Kasu honetan Erandioko betiko neskat, dana diez, dekiez 5 pasei talde, eta dana diez neskak. Orduen, hasi ginen dela bilabete barrura begira, jolasa egiten bai jokalariekin, baita entrenatzaileekin ere, zertarako alde batetik egiteko registro bat, kuantitatiboa, jarreren aldetik ze jarrera ditugu, argazki bat egiteko, baina gero ere, neurketa batzuk egiteko, eta jakiteko ze pertsona dauzen prest guri laguntzeko, edo guri baino gehiago euskarari laguntzeko euren klubean. Zalantza barik, gero ez direlako gune euskaldunak bez, eta detektatu behar dituzulako jendea oso zaila da gune euskaldunetan nonelako gauzek praktikan jartzie, pentsa euskaldunak ez dien ere emuetan bebai, basabiltzate lanien horretan. Azkenengo 2 asteburutan gainera partidutara gonbitea luzatu diogu gurasoei, eta ikusi dugu gurasoak eskatuta dauzela gai honegaz, parte hartzen dute, jartzen da hori patina erregistratzen dugu, etxekoak, kanpokoak, eta inkluso saiatu gara, bebai, aukera zegoen lekuetan, bosgore joetatik partida komentatzen euskeraz. Bebai, holako giro bat sortzeko, zelan
zelan belarria egiteko azken baten, ezta? Eta horik erresteko, bai gurasoei, gurasoak gero animo oiuak eta bai euskaraz egiteko, bai horritxo bat prestatu dugu, zelan esatinderen oiuak eta gure itxuleta bezala laguntzeko, baina horrek eragina izan dezan batez ere barruan, ez? Eta barruan zein dan eragina, hori, ez lehen esan dutena, jokalariaren arteko komunikazioan euskararen presentzia hobetzea, jokalari eta entrenatzaileen artekoan hobetzea, eta entrenamenduen zuzendaritzan eta partiduen zuzendaritzan entrenatzaileak ere urrats hori ematea. Zorionez egun aukera hori dekogu, ezagutza aldetik, jokalari eta entrenatzaile gehienak 40 urtetik berakoa dira, batez ere juvenilitatik bera, hortxe dauzela elkarte gehienen talde gehienak, 80% hor batzen da, maila horietan. Eta horren 80-90 entrenatzaileen partetik, eta ia 100 jokalarien partetik ezagutzen dute hizkuntza. Beraz oso aproposa horrelako jolas bat planteatzeko. Zuketani mikrofonua jarri beharko eskanalako niziltzen, ez bat ez besti, Dinote, kafe baten aurrin edertu hitz egingo genuke, bai zerbeza baten aurrin asko zebeto. Zuen Mongoliako bidai hori beste baterako utzi behar dugulako, denpora bari gatu nahi. Juanjori begiren hau, Juanjo Larrea prest daukagu. Juanjo.